Tarte hau Tolosako Pebiotetxeak 78 kotxe berriarekin babesten du. San Esteban auzoan Tolosa Motor. Bueno, Juan Ramon, babarrunak heltzean, zorrutatik zaudete hemen? 8 erdiko etorri. 8 dago etorri. Nolako itxura dute? Ondo, bueno, que yo estoy jurados izango, baina, bueno, gustago dia jateko, así lasai asko jangotxo, ez da inongo problemik gertako. Atzo jakintzen ekoizle irabazela zein zen, babarrunetan, zuen abaritu duzu babarrun ona dela eta probatuko zenuten, ez? Zainbesteko esperientzia ez dago, esateko zer dan ona da zer dan txarra, baina, bueno, domengoa balin baina nahikoa. Lehenengo urtea parte hartzen duzuna? Aurreneko urtea, bai. Eta zer iruditu zaizue? Bueno, ondo, parte hartzeko eta pixka Tolosako zean ibiltzeko ondo. Ondo, interesgarria. Eta lehenengo postua, gertu ikusten da? Ez uste. Ez uste. Baina, bueno, etorrita nahikoa. Begirada pantzurrak, bizi joko eroa, sentimentuz guztiak. Zuek nondik etorri zarete hemen Tolosara babarrunak egitera? Handoindikan. Lehenengo urtea? Ez, ni bigarren urtea eta nire laguna 3. hau. Eta zer iruditzen zaizue txapelketa hau, babarrunen txapelketa hau? Bueno, ondo dago, jentea animatzeko eta gauzak hola babarrunak egiteko, baina hau irabazi edo ez irabazi hau sorte bada, loteria bezala. Zue sekretori baduzue babarrunak egiteko? Ez. Mantxo egin eta punto. Ez dago horrela ezer. Eta nola daude oraingoz? Ondo, iruditzen zait. Ez dakit, baina probatu ditut eta bueno, nahiko ondo. Aber beraiez esaten duten. Ondoren privilegio bat izango duzu, Martin Barasategi eta bere tamainako sukaldari probatuko dituzte, zer sentitzen da, urduritasuna edo? Ba bueno, beti urduritasun hori hor dago, osea que, bai. Martin, beste urte batez, Tolosan, babarrunak dastatzen, nolako maila urten? Maila izugarria. Urtia etorri eta urtia pasata urtero mejoratu dute eta ehundoko girua zeon gaur Tolosan eta nik uste gaurko ambientia bezala zaila da haitia eta bueno, gu juratuan gauden sukaldari guztiak oso gustua etortzea Tolosa gure kaiolako txapelketa honta eta urrungo urtean sasoia baldin badu hemen egongo gea berriz eta oso gustura. Ze lagunek erre dituzu gorkoan, epaimaikide moduan? Hilario Arbelaiz, Alberto Zelaizabal, Mikel Escudero, Iñaki Izagirre, Xarmako Xabi Diez eta Gorka Arzeluz, Agorregi restauranteko nausia, oso onak. Zer hartu duzu kontutan, honen aukeratzerakoan? Detalle asko berdu gure kaiolako babarrun txapelketa irabazteko, eta detalle guztiak kontatu ezkeo, horrekin asmatzen du irabaztegunak Tolosa, baina urtia pasata, urtia eta horretak geota maila hundio emateute, eta guretzako urtia pasata nahiko zaila urtero gaurko txapelketan irabazlea ematia, eta nik uste ehundoko maila ematen dutela denak eta gaina irripartzu eta oso posikia iten dutelana eta guretzako pila kargada emate dugu gure sukaldetara. Urren urtean berriz hemen izango zaitugu? Hombre, dudei gabe, sasoia baldin moakat hemen egongo naiz berriz ere eta ehundoko maila emango du urrungo urtean ere juratu guztia. Haratu nahi bide txarrik ez da tamurik bai. Beste urte batez, gure kaiola elkarteak hemen babarrun txapelketa bat antolatu du, zema parte hartzaile oraingoz? Dauzkagu 20 bikote, berez 30 zeuden apuntatuta, baina 10 kanpon gelditu behar izan du ez, berez 20 bikote bakarrik hartu dezakete parte.
Atzo jakintzen ekoizle honenaren babarruna zein zen, babarrun horrekin ari dira lanean, oraingoz nolako itxura edo egiteko erraza edo? Ba, ez dakit, gora idea guendik, sukaldaten guendik beste ordu erdio gelditzen zaie, eta ez dakit, baina Zumaiako babarruna deu, haber nola ateratzen dan, ez dakit guendik, gero esango due, juradoko. Urtero ekartzen dituzu hainbat sukaldari nahiko famatu, aurtengoan ere, beraien bisita izango dugu epai mai moduan. Bai, hor dauzkagu, Martin Berazategi laguntzai esker, hortxe dauzkagu aurten ere lau sukaldari, eta igual sorpresan bat ere izan dezakegu, ze batzutan ere lagun gehiago ekartzen ditu egunen bertan, ikusiko dugu. Ondoren, herri bazkaria edo behintzat jende desente ibiltzen zarete, aurtengoan zenbat jende? Espero deu, 450 pertsona izatea, hortxe gabiltza, aiatzekotan, baina nik uste guain gehiago salduko ala eta 450 aiatuko gala, eta zuloga txiki prestatutako babarrunak jangoite dudanak, eta altuna golkik, kasa zeizan postrea, nik uste menua ona dela eta pena mereztibla. Jende asko egoten da egun honen zai babarrun hon batzu jateko, ez? Bai, notatu dugu, emailez eta telefonoz eta hilabete hau izan da dei askokin, da jendea nik uste fama daukala konkurso honek, bai. Gure Kaiola elkarteak 27. urtez antolatu du Tolosako babarrun lehiaketa gastronomikoa. 22 parte hartzaietatik honen aukeratzeko maila altuko epaileak ekarri dituzte aurten ere. Martin Berasategi, Iñaki Izagirre, Hilario Arbelaitz, Xavier Díez, Gorka Arcellus, Juanjo Mendioroz eta Mikel Eskudero. Babarrun lehiaketako irabazleak Manuel Gorostiaga eta Miguel Mari Gorostiaga izan ziren. Bigarren postua Manu Cuesta eta Marijo Irastorzarentzat izan zen. Hirugarren postua berriz Josu Alvarez eta Luis Albainarentzat. Guztiek Jose Maria Aramendiren babarruna erabili zuten, ekoizleen lehiaketako babarrun irabazlea. Tarte hau Tolosako Pebiotetxeak 78 kotxe berriarekin babesten du. San Esteban auzoan Tolosa Motor.